Arrakasta duten enpresak garajeetan sortzen direla, dio kondairak, baina ez da egia orain ikusiko dugunez. Gaur egun gehiago dira propio antolatutako ingurune batetik sortzen diren enpresak, ideia berriak sustatzen dituen ekosistema batean. Jendea inspiratu eta animatzen duten ekimenek lagunduta. Eta hori da hain zuzen lanbide heziketako ikastetxeek egiten dutena. Hasteko adibide bat. Enpresa guztien abiapuntua ideia bat da, eta Olatzek badu ideia bat. Ona gainera, Euskadiko lanbide heziketako ekintzailetza sarien azken edizioan bere proiektua irabazletako bat izan zen. Sari honen bidez, Olatzek eta beste hainbatek ideiak enpresa bihurtzeko bideari ekin diote urrats bat enpresak sortzen laguntzeko programaren barruan. Urrats bat, teknikak lanbide heziketaren ikerketa aplikatuko zentroak koordinatutako programa bat da. Bueno, eta orain, zure proiektuaren azalpena egingo dugu, ezta? Vale. Momentuz horrela duzu, ezta? Orain primagailuan... Prototipo bat da, azteko frogatxu ekiten. Lehen kamara piztu horretik azaldu diazu protesia eta ortesiaren arteko desberdintasuna. Zein da? Azkenien protesiak egiten dagoena da, gorputzeko atal bat falta danien, atal hori sustitui du, eta erabilera bat eman, edo sikeran estetika modu bat eman, eta ortesiak egiten dagoena da, existitzen den atal bati lagundu. Eta hau ortesi bada, ortesi baten proiektua. Zer gertatzen zaio beso horri? Bereiziki, ortesi hau erabiliko luke paralisia, besoaren paralisia daukan pertsona batek. Protesikako munduen bai existitzen dira protesiak, mekanikoak, faltaiatzun gorputza atal bati erabilera bat emoten dutzienak, ez? Eta nik planteatzen nuen zergatik bere beso propioa zeukan pertsona bati ezin jakon erabilera eman. Eta orduen hori da nire ortesiaren. Mekanikoki momentuz, akzionatzea... Horrelako palanka edo moduko bat. Pintza hori da, pintza. Momentuz hasi gara prototipoagaz pala moduko bat inogu, eta gero saiatuko gara mobilidadea moten atzamarlo digari. Pixka bat ulertzeko hemen prestatu ditugu, hau eusteko ortesi bat izango litzateke. Posizionatzeko ortesi bat izango litzake. Kasunetan eskua sartzeko ortesi bada. Eskuarena eta gehituko lioke horrelako funtzionalitate moduko bat. Kasu honetan besoa da, baina pintza egingo luke atzamar batekin tiratuz, hemen dituen ariekin. Ez dago oraindik, esan dudan moduen, aktiboki eskua erabiltzeko ahalbidetzen duen ortesirik. Eta honek bai eskaintzen duela, ez da? Non ikusten duzu zure burua etorkizunean? Hau patentatuta, enpresa bat sortuta... Bai, segaitik ez. Enpresa proiektu bihurtzeko bidean dagoen Olatzena bezalako ideiek eta esperientziek erakusten dute, enpresa bat sortzeko orduan inguru egoki batek askoz gehiago laguntzen duela garajeko edozeinatek baino.
enpresak sortzeko ez da garajerik behar, ez da? Ez, baina egia da, enpresa asko garajean sortu izan dira. Ondorioz, buelta bat eman barko genioke, gure gizartean, kompetentzia ekintzailea sortzeko eta enpresa interesgarriak sortzeko, zein bide aukeratu behar ditugu. Eta garrantzitsua dirudigu lanbide heziketan ekosistema oso ondo ezagutu, ekosistemarekin batera lan egin, Euskal Herri mailan landu nahi diren estrategia horiekin bide berdinetik jarraitzea, eta ikustea zer egin genezake gure ikasle horiei aukera horiek emateko. Hala ere, enpresa zari gara, ez dakite enpresak aberastasuna, enpleguak sortzea den helburua. Noski, azken helburua enplegua sortza izango litzateke, kalitatezko enplegu bat, eta horretarako sektoriak eta estrategiak definitu egin behar dira. Ze motatako enpresa sortzen ditugun, non langile guztia sentitu gaitezkeen enpresa horien parte, eta bestalde batetik garrantzitsua dirugu enpresa teknologikoak bultzatzea. Aipatzen nahian ezaugarri horiek ekartzen bai dituztelako gure herrialdera. Eta prestatuta egon behar da sektore horietan lehiakorrak izateko. Hori da, eta kompetentzi ekintzaile hori gure ikaslegoari zabaltzea oso garrantzitsua dirudigu. Eta horregatik jaiotzen ditugu hainbat programa enpresan kompetentzi hori izatez gain, gure eguneroko bizitzan ere, aberasgarri izatzeko banakoari. Niri konparazioak eta metaforak erabiltzea asko gustatzen zait, ezta? Eta kasu honetan ez dakit balio duen edo funtzionatuko lukeen baratzearen metafora, ezta? Zuek lurra ongarritzen duzue, ideiak edo haziak sartzen direnean frutua eman dezaten, ezta? Nola egiten da hori? Hori da. Alde batetik ikuspegi orokorratik landu behar dugu ekintzailetza. Ongarri hortaz hitzaiten egianen hazi hortaz, landu behar dugu kultura, ze kultura ekintzailerik gabe ez zaigu aterako ekimen ekintzaile bat. Ondorioz, hasi bargea gure geletatik, gure familietan ere kultura ekintzaile hori zabaltzen. Eta horrek ekarriko ditu ondoren emaitz politak. Eta sortuko ditugu enpresa, bai teknologiko, bai zerbitzuko horiek, garajetatik, hor ere beste metaforatxo bat eginez, gure garaje horiek lanbide heziketako zentruak izanik. Kontxo, balio, gustatu zait metafora hori ere. Eskerrik asko, Pili. Zientzia fikzioak errealitatea areagotu eta birtualaren irudi harrigarriak utzi dizkigu azken urte hauetan. Airean zintzilikaturik irudiak, begi edo eskukeinu batez erabiltzen direnak. Irudi horiek salto egin dute pantaila handitik errealitatera, eta tresna teknologikoak medio bere lekua aurkitu dute lanbide askoren garapenean. Gerturatu nahi izate pixkat ikusteko, hau egia errealitate virtualeko betaurreko batzuk, bai? Zein probatu nahi ditu, bai, jantzi? Horrela hurbildu ziren Gipuzkoako lanbide heziketako ikastetxeetako 80 ikasle eta irakasle beste errealitate horrek eskaintzen dituen aukeretara. Izan ere, gaur egun punta-puntako teknologiek lan munduan jokatzen duten papera erakutsi zuten ekintzailetzari buruz teknikak antolatu zuen jardunaldian. Helburua, ikasleak ekintzailetza teknologikoan sentsibilizatzea. Ingurune bat. Hau anatomiarako adibidez asko erabiltzen da. Orduan hor dazkagu organo desberdinak, sistema desberdinak.
Eta kasu honetan, pixkat diseinatu dena da, gure farmakoak, azkenean nola zer egindakan organo bakoitzean, eta pixkat nola banatzen da gure gorputzean. Kasu honetan, hau erabili daiteke ibez, azterketa bezala, kentzen badizkiozu izenak, identifikatzeko, ikaslekin egin dezakezu, pixkat azterketa bezala, anatomia lantzeko. Teknikako urrats bat programaren barruan kokatzen dira Euskal Autonomia Erkidegoko 3 lurraldeetan antolatzen diren jarduera hauek. Lanbide heziketako zentroetako erdi mailako eta goi mailako ikasle eta ikasle hoiei zuzenduta dago urrats bat programa. Baina praktikara pasa aurretik, geletan teoria barneratzen dute. Hor ikasle guztiak, naiz eta proiekturik ez izan, naiz eta ideiarik ez izan, ikasten dute ikasgai bat izena duena enpresa eta ekintzailetza, eta ikasgai honen bidez jolasten dute enpresa bat sortzera. Ikas enpresa programaren bidez ikasleengan ekintzaile izateko nahia pizten dute. Enpresa mundua ikasgeletara hurbildu eta ekintzaile izateko gaitasunak sustatzen dituzte. Hau da, sormena, berrikuntza, talde lana, erabakiak hartzea, ekimena, lidergoa eta enpresa munduan beharrezkoak diren beste ezaugarri batzuk. Urtero 100 proiektu lantzen dituzte eta 75 enpresa sortzen dira. Kaixo, Salome. Egunon. Gustatzen zait pentsatzea, hauek enpresa bat sortzeko gaitasuna duten pertsonak direla, ez da? Hauek enpresa sortzaileak edo izan daitezke, ez da? Izan daitezke, bai. Pentsatu edonor izan daitekela enpresa sortzailea, ez? Batzuk horrela jaiotzen die, ekintzailetasun kutsu horrekin, eta beste batzuk, gero bere bizitzan beharren arabera, edo bere afizion arabera, edo beraz batzuk ideak sortzea. Etxetik dakarte, baina gero pixkat hori landu egiten da, ez da? Eta bedazuek egiten duzuena. Hori da. Nola egiten da? Nola irakatxe dakioke hauetako ikasle bati ekintzailea izaten, enpresa ideiak izaten? Bai, nik uste ekintzailetza ez deula beti lotu behar enpresa sortzearekin, ez? Ondo. Pertsona izan daiteke ekintzailea, baina enpresa sortu gabe. Bai? Baina beste alde batetik, baditugu guk lanbide heziketan, bigarren mailatan, enpresa ekimen sortzailea izeneko modulo bat badago, eta hor hasten gea enpresa virtualak eta sortzen. Ikasleek taldeka jartzen ditugu, eta behaiek enpresa ideia bat, normalen egiten nahi dien ziklo horrekin lotutako ideia bat lantzen hasten die. Eta hor, lantzen ditugu, merkatu ikerketa egiten deu, prototipoak sortzen ditugu, pixka bat diru aldeti diru laguntzak eta nola sortu, eta hola. Hori, gelako ariketa bat da, eta hori ikasten dutena da, enpresa virtualak sortzen, baina batzuk beste pauso bat arago joaten dira, eta ia benetako enpresak sortzen dituzte, ikusi dugun kasuan bezala, ez da? Hori da. Batzuk, ikusi dugun kasuan bezala, bazetorkien ideia horrekin, eta beste batzuk, enpresan edo bigarren mailan egin dugun lanketa horrekin, jarraitu nahi duela ikusten due, eta horretarako eskolan, kasu honetan Miguel Altunan, urrats bat programa dago. Eta urrats baten egiten deuna da, dinamizatzaile bat egoten da, kasu honetan ni naiz, eta dinamizatzaileek egiten diena da lagundu, bai? Informazioa eman, bitartekari lanak egin, eskualdeko garapen agentzietara joan, edo izan daiteke baita, Gipuzkoaekin, edo Saiolan, edo horrelako entidadeekin ere harremanetan jartzen ditugu. Pixka bat hortaz bultza egiten diozue, martxan jar daitezen, edo eskutik hartuta lagundu, ez da? Bestela oso zaile da. Batez ere ideia industriala dienen. Igual zerbitzu
zerbitzutako zerbait danen, edo merkataritzakin lotutakoa, edo agian erresago izan daiteke. Baina ja, ideia industrialak edo sartzen dienen, laguntza kanpotik ere behar dute. Ideiatik errealitatera saltoa emateko, baliabideak ere jartzen zaizkie aurrera egitea erabakitzen dutenei laguntzeko. Adibidez, Urola Garaiko lanbide eskolako instalazio hauek horretarako prestatuta daude. Baliabide tekniko ditugu, irakasleak tekniko ditugu, lanbide heziketan hortan gaude, tresneria pila badaukagu, eta tresneria hori erabiltzeko aukera ematen diogu, inguratzen zaigun ikasle edo ikasle horri. Robot bat ezin dezake osi normalean, eskola inguratzen den ekintzaile batek. Orduan, hemen balima daukagu, aprobetxatu ezagun, eta testeatu, ikusi bera dauken ideia hori biablea dan edo ez, eta hurrengo pausua eman alizateko, hori izaten du testeo erreal bat. Probak arlo ezberdinetako proiektuetan egin daitezke. Kasu iaz, lubrikanteen munduan aurkeztutako proiektu bate bai, urrats bat programaren barruan, gure tailerretan lubrikante horien erabilera nolakoa zen testeatu ahal izan zuen, eta gaude tailer mekaniko soil batetaz hitz egiten, edo tailer mekaniko klasiko batetaz hitz egiten. Urrats bat programatik atera da, Bergaran garatu den biodiesel planta bat automatizatzeko proiektua. Urtero antolatzen den enpresa proiektuen lehiaketarako garatu zuen ideia, Juan Carlos Chamorro automatizazio eta robotika zikloko ikasleak, Steve Carren laguntzaz. Aurkeztu eta irabazi gainera. Grezian biodiesel planta baten jabeak ezagutu zituzten. Planta horretan erabilitako sukaldeko olioa prozesatu eta biodiesela ekoizten zuten. Baina lantegiaren efizientzia txikia zen. Vimos la posibilidad de que podíamos mejorar el proceso que tenían. Erabiltzen zuten prozesua hobetzeko aukera ikusi genuen eta elkarrizketak hasi genituen haiekin. Ondoren proiektua implementatu genuen eta plantan proiektuarekin lanean hasi ginen. Y empezamos a trabajar en la planta. Luego va a pasar la señal aquí, Izan ere, Greziako biodiesel plantan dena eskuz egiten dute. Darabilten teknologia ez da kompetitiboa eta hortaz, eskaerari erantzun ezinik dabiltza. Ekoizpen volumena igotzeak eraginkorragoak izatea exigitzen die. Actualmente lo que tienen es una planta. Gaur egun dena eskuz egin behar da planta hartan. Prozesu guztiak, tanga batetik bestera pasatzea, dena eskuz egiten dute. Guk hori guztia automatizatuko dugu, pauso guztiak eta era berean prozesua hobetu egingo dugu. Cada uno de los pasos y mejorar a la vez el proceso. Lehenik biodiesel plantaren biki fisiko bat egin zuten eskala txikian. Prozesuan zehar behar diren baldintzak, hala nola, hezetasuna, presioa edota temperatura kontrolatua ahal izateko. Maketarekin egindako lana eskala handiagoan egin daiteke eta errealitatera eraman. Hala, gastuak murriztu egiten dira eta eskala industrialera pasatutakoan prozesuaren errentagarritasuna bermatuta dago. Luego es un sistema un poco novedoso. Sistema berritzailea da. Automatizazioaz gain, erdibidean urrats batzuk eman ditugu erreakzioa hobetzeko. Lo que hacen es que mejoran la reacción. Momentuz, Greziako biodiesel plantari emango diote soluzioa, baina badituzte beste eskaera batzuk enpresa mundura salto egiteko. Mira, como esto no va a hacer nada más. Halere enpresa bat sortzea ez da lan erraza, eta ikastetxeak mintegi bihurtzeaz gain, dagoeneko bide hori egina duten pertsonen esperientziak aurkezten dizkiete ikasleei.
Dirudienez, negozio ideia gehien zerbitzuen inguruan sortzen ari dira eta berrikuntza ezinbestekoa bilakatu da. Ikasleei mezu hori helarazteko, ekin jardunaldiak antolatzen dituzte lurraldeka, gai ezberdinen inguruan. Alde batetik, saiatzen gara ikusten zer den orain gaur egun geroaldiari begira sortzen ari diren ez dakit inketudez berdinak, ez? Baina horrez gain jartzen gara harremanetan hiru lurraldetako bikeekin, erabakitzen dugu zen izan daiteke lurralde bakoitzeko tematikak, ze lurralde bakoitzean sortzen diren startup ezberdinak dira, eta horrekin lotuta ja erabakitzen dugu esparruak, arloak, solasaldiak egiteko. Normalean negozio ideiak sortzen dira zerbitzuen inguruan, bai. Eta gu nahi duguna da sortzea baita ere innovazioarekin batera, hori zailagoa da. Horretarako saiatzen garena da solasaldi batzuk egitea, hemengoa bezalakoa, non lantzen ditugu tematika ezberdinak. Gaurkoa konkretuki realitate virtuala eta areagotua. Urteak daramatza teknikak ekintzailetza bultzatzen lanbide heziketan. Eta lan horrek dagoeneko fruituak eman ditu. Urte hauetan 1000 enpresa baino gehiago sortu dituzte ikasleek, eta 170 inguruk martxan jarraitzen du. Jarraitzen ditugu, egiten diegu jarraipena. 170 inguru jarraitzen dira bizirik, eta batzuk nahiko ezagunak dira. Nolabait esateko Boga Garagardoen enpresa, sortu zen gurekin batera, sortu zen bai Dena da Estudio, horrelako enpresa batzuk marketingean lantzen direnak, zan nahi dute batzuk enpresa ezagunak dira gaur egun. Egindako ahaleginak emaitza oparoa ematen duen seinale. Lan mundua hartzen ari den joera ikusita, enpresa eta lanpostu berriak mundu digitaletik etorriko dira. Datuek hala diote, digitalizazioarekin lotura izango du sortuko diren lanpostu berrien 85%. Gauzen internet, adimen artifiziala, big data edo zibersegurtasuna eguneroko terminoak bihurtu dira. Baina teknologia sektorearen garapen ekonomikoak ez die berdin eragin pertsona guztiei. Teknologia alorreko profesional falta arazo bat da Europa osoan. Bereziki emakume gutxi dago alor horretan. Adibidez eta STEAM lanbideen barruan, zientzia eta teknologiarekin zerikusia duten lanbideen kasuan, Estatu Espainiarra da emakumeen enplegu gutxien sortzen duen Europako herrialdea, 2% bakarrik. Egoera horretaz jabetuta, gero eta erakunde gehiagok bultzatzen dituzte egoera hori aldatzeko ekimenak. Horixe da 42 Urduliz kampusaren kasua. Bienvenidas, iba a decir ongi etorri, pero bienvenidas, que estamos aquí todas las mujeres. Berrogeita bi Urduliz zentroak emakumeentzat bereziki prestatutako jardunaldi baten lehen eguna da. Programazioaren munduan murgildu nahi duten emakumeentzat pentsatua dago. Ekitaldiak Piztin Discovery Web izena du, eta web horriak programatzen ikasteko 5 eguneko programa labur bat da. Sartzeko ez dago azterketarik edo baldintzarik, gogoa besterik ez da behar. Ni Izaskun naiz, 28 urte ditut, eta lanen nabil jangela baten, eta nea etorri naiz esperientzia bila. Hola, ¿qué tal? Kaixo, Diana Tadeo naiz, ekintzailea naiz, eta startup bat dut. Arrate landia naiz eta elikagaien teknologoa naiz. Langabezian gelitu nintzen eta zerbait ikasteko doako ikastaroen bila aritu nintzen. Emakume ekintzaileak, langileak eta lanbila dabiltzanak. Ekitaldi honetan profil guztietako emakumeak daude,
Eta helburua, sektore teknologiko eta digitalera aniztasun handiagoa ekartzea da. Estamos asistiendo a un montón de herramientas. Adimen artifizialarekin lotutako tresna pila bat daude. Eta tresna horiek gizonek bakarrik diseinatzen badituzte, ez dira izango gizarte osoarentzako moduko aplikazioak. Van a servir para toda la sociedad. Indarra ere bai ez, emakumei baita olako giro honeta gote indarra emategu eta, lasaitasuna eta jakitea horra gaudela denak eta laguntzeko prest. 52 programazio kampusak ikasketa metodologia ezoiko bat erabiltzen du. Por un lado, tenemos una metodología totalmente... Lankidetzan oinarritutako metodologia bat dugu. Hau da, hemen ez dago irakaslerik, ez dago ikasgairik, ez da ordutegirik ere. Kampusa 24 orduz dago zabalik urte osoan. Gainera, prestakuntza guztiz praktikoa da. Azkenen ez azkazu irakasleek, ez liburuk dena zure kabuz ikasi behar dezu. Orduan azkenen laguntza eskatu behar dezu, aldameneko. La metodologia aquí es... Hemen metodologia per-to-per da, hau da. Ikaskidengandik ikasten dugu eta autoikaskuntza sustatzen da. Se fomenta mucho el autoaprendizaje. Es un poco complicado al principio. Hasieran zail xamarra da beti irakaslearekin ikasi izan dugu eta hemen zuk nahi duzun bezala ikasten duzu. Hasieran agian gogorra da, baina gero ohartzen zara askoz gehiago ikasten duzula. Con una figura de un profesor. Urduliz 42, Telefonika Fundazioaren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren artean sortu zuten. Doako kampusa da, baldintza bakarra adinez nagusia izatea da eta igerilekua izeneko hautaketa prozesua gainditzea. El argot que utilizamos en... Campus 42 guztietan erabiltzen dugun hizkera berezia da. Igerilekua terminoa erabiltzen dugu 42ko ikasle bihurtuko direnak aukeratzeko. Ez da ezagutza digitalik behar, baina 26 eguneko hautaketa prozesu bat dugu. Como ya está bastante enganchada. Emakumeen igerilekua asko gustatu zitzaidan, eta 26 eguneko igerilekua probatzera ausartu nintzen. Ederra izan zen. Ikasten duzun bitartean, denbora oso azkar pasatzen da. Mientras aprendes. Es un poco dura, sí. Porque... Gogorra da, bai, nik 10 ordu ematen nituen hemen, baina ez nuen joan nahi. Lo que realmente hace diferencial el campus es que... Kampusa berezi egiten duena zera da. Gure ikasleak gaitasun digitalak bereganatzen ari biren bitartean, beste gaitasun batzuk bereganatzen ari birela. Gaizki esan da, gaitasun biguinak esaten zaienak. Hala nola, ikasten ikastea, adiskibetasuna edo frustrazioa kudeatzea. Esa resiliencia... Lagunartekotasuna, taldelana eta ekintzailetasuna dira halaber First Lego League ekimenaren ardatzak. Nazioarteko programa bat da eta bertan 6 eta 16 urte bitarteko 110 herrialdetako ikasleek zientzia eta teknologiako oinarrizko kontzeptuak ulertzearekin bat, ezagutza horiek zenbait probatan aplikatzen dituzte. Aurten, energia nondik datorren eta nola banatzen, biltegiratzen eta erabiltzen den aztertu beharko dute taldeek. Euskadin datorren asteburuan egingo da First Lego Ligeko 14. edizioa, Donostian, Bilbon eta Arrasaten aldi berean. Dena prest, beraz, lagunarteko lehiaketa, ikerketa eta robotika bateratuko dituen norgehiagorako. Datorren asterarte, agur!